kaixo artistak, ze moduz? Urtea amaitzeko dago, ezta? Eta gian zehozen nabaritu duzue, baina zein azkar iluntzen den. Jada bosterdietan iaia iluntasunean gaude. Nahiko triste, ze gertatzen da garai honetan. Beno, ba, gaur bideo honetan horren inguruan hitz egingo dut. Abenduaren 20an, 21an, 22an, baldin eta eguna, baina normalean 21an esaten dugu, abenduaren 21an, neguko solstizioa gertatzen da. Eta horrek ze esan nahi du. Ba, hori azaltzeko, hementxe ikusten dugu gure maior planeta, gure planeta, gure lur planeta, ezta? Gu hortxe gaude, ezta? Eta begiratu eguzkia. Gure planeta dago eguzkiari bueltak ematen, ezta? Poliki-poliki, bere ardatzari ere bueltak eman bitartean. Ba, garai honetan planeta era batean dago eguzkiari begira nun bere izpiak era batean ematen duten. Eta orduan neguko solstizioa daukagu. Bai, hementxe azalpena utziko dizuet nahi baduzu irakurri, baina labur bilduz. Be gure planeta bueltak ematen ari denez, bueltak ematen ditu era batean. Eta horrela egonda, pizka bat okertuta egonda, justu hementxe, neguan, ba eguzkiaren izpiak gure iparraldeko hemisferioan, hau da. Atal honetan, iparraldeko hemisferioan, ba izpiak era batean ematen dute. Eta horregaitik, justo egun hartan, hau nire erlojuan daukat, ikusten duzuenez, justo eguzkia 8:30 pasata ateratzen da, eta ja, iaia 6:00 izkutatuta dago. Orduan bakarri ditugu 8 ordu eguzkiarekin, eta gero beste ordu guztiak iluntasunarekin. Orduan, ze gertatzen da garai honetan? Ba, ospakizun asko ditugu, ezta? Agian, ba, oberen ezagutzen duzuena, ba, gure kaleak, zein koloretsu, zenbat argi, zenbat abesti, ezta? Eta gure etxeetan ere, bai, ezta? Koloretsu, zuhaitzak apaintzen, ba, hau, orain dela pillo bat urtetik egiten da. Ze garai hau, hain iluna denez, ba, gizakiok saiatzen gara garai hau argitzen, alaitzen, eta horrela bestera batean esaten diogu agur urteari. Eba duzu ikusi, ba, pillo bat tradizio daude, bai, neguko solstizioarekin batera daudenak. Nik nola ez olentzerorena azaldu nahi dizuet, badakizu ezen den olentzeroren kondaira, ja igo nuen bideoa. Baina olentzero gure etxeetara dator opariak ekartzera. Gero beste batzuk daude, ezta? Ba, Santa Claus edo Papa Noel beste leku batzuetan, Santa Lucia egiten da hor Suedian eta iparraldean, eta ikusten duzuen ez pillo bat izen. Gabonak ere, kristauek ere, gabonak ospatzen dituzte, ezta? Beraien, pertsona nagusiaren jaiotza urtebetetzea. Baina pillo bat ospakizun daude. Eta justo, tradizioetan aprobetsatzen da, garai hau, ba, ospakizun batzuk egiteko, ze da, ingarai iluna, non pertsonok, ba, gure etxeetan eta jendearekin jartzen baitugun. Hai? Beno, ba, erabelgarria egin izan espero dut. Hortxe, neguko solstizioan, konturatu, zelan ikusten dugun, planeta. Eta bukatzeko, gogoratzea, udan justo kontrakoa gertatzen dela. Eta hemen ikusten duguna beharrean, ba, eguzkia hemendik ateratzen da, 6:00 edo, eta izkutatzen da gaueko 10:00 edo. Orduan begiratu zelako aldea eta zen bat argi daukagun, ezta? Beno, beste bideo batean komentatuko dugu. Beste bat arte eta urtea ondo bukatu.